Itxaso zarra, aintzinakoa, Kantauri itxasoa. Urezko altzoan, portua, lantoki eta bilgune. Bere inguruan, harrizko etxeak, arimadun kaleak. Kantauri, herri askoren ama, hala nola herri zarronena. Lekeitio, Marinelen eta itxastarren herria. Jendeak biltzeko lekua aparta, itxasoz naiz lehorrez etorrita. Jendeokona ez dira itxasoz etorri, Marinelek eta merkatariek aintzinatik egin ohi duten lege berean. Ez dute alegin, zubi sorgindu bat erabili dute, horrexetako baitira direna, idazleak. Idazleak asmatzeko, irudikatzeko, sortzeko eta ametsak gauzatzeko. Zeinek bere hizkuntzan, galegoz, euskaraz, katalanez. Hona etortzeko, idazleok urte berezia hautatu dute, 2000-garrena, 1000 urteko berriren hasierakoa. Urte berezia eta zubiare bereziagoa hona etortzeko erabili dutena. Gogoaren zubia, zubi aspaldi eraikia, zubi bombardatua, ondatua, berriz berreraikia. Zubiaren izena Galeuska. Galeuska, zubi sorgindua. Hona hemen zubiaren eta zubigileen historia xumea. 3 hizkuntzak eta 3 literaturak abiaburu kontatua. El català és una llengua romànica fruit de l'evolució del llatí que es parlava al país. El país del català comprèn els territoris que van de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, també l'enclavament de la ciutat de l'Alger a l'illa de Sardenya, sense oblidar el Principat d'Andorra, que és l'únic estat del món on el català és l'única llengua oficial. O galego é unha lingua románica que se enriqueceu coas linguas de sustrato, entre elas o celta, e con posterioridade coas linguas de sustrato, entre elas as linguas xermánicas. Euskara mintzaira indo-europarren aurrekoa da, kasu bakanetakoa munduan. Esan dezagun irla moduko badela, Europako beste hizkuntzen itsasoan. El segle XV és el segle de l'apogeu del català. El màxim exponent és Tirant lo Blanc, l'obra de Joanot Martorell. Es pot parlar, segons els experts, d'una novel·la total. Això és el que és el Tirant. Podem afirmar que Tirant és la precursora de la novel·la moderna. Aquesta és la cara del segle XV. Euskarazko lehen testu inprimatua Bordelen argitaratu zen, 1555ean, Bernard de Chipareren Lingua Vasconum Primitia. A lingua e a literatura galega coñeceron un grande momento de esplendor na Idade Media, sobre todo, e grazas, á poesía trovadoresca. Estes grandes momentos de esplendor pois foron apagándose debido a diversos avatares históricos, entre elas a doma e castración de Galicia coa chegada dos reis católicos ao poder. La creu del segle XV, d'aquest mateix segle d'apogeu, és la unió amb Castella. A partir d'aquí comença l'inici de la desaparició progressiva del català de l'esfera cultural, de l'esfera de la literatura. Gure literaturak lapurteraz izan zuen bere lehenengo abiada, bere loraldia. Haatik, Frantziako eta Espainiako estatuek menpean harturik, euskara etxeko hizkuntza izatera kondenatua egonda mendeetan. Nestes momentos comezamos a vivir os séculos escuros, nos que o galego deixou de ser lingua literaria e pasou a ser unha lingua acubillada e protexida polo pobo. Inesperadament, Catalunya recupera la seva dignitat nacional a mitjans del segle XIX. Primer ho fa a través de la poesia, a través del sentiment, i és a partir del moviment renaixentista, de la Renaixença, que el català novament inunda tots els sectors i tots els àmbits culturals i socials. Habería que esperar os luceiros do século XIX para comezar a ver luz, para que a lingua e a literatura volvese a resplandecer. E isto foi debido grazas á intervención de persoeiros como Rosalía de Castro, Manuel Curros Enríquez ou Eduardo Pondal. 20. mendeko lehen hamarkadetan euskararen loraldia etorri zen, pizkundea. O inmenso e aplaudible
traballo realizado por estes autores foi continuado con novos azos e con novos pulos polos homes da xeración Nos a principios do século XX. Honaba elkarren aldean, hiru irla diren hiru hizkuntza eta euren literaturak. Ez jatorrian, ez geografian, ez hiztunen kopuruan zerikusirik ez dutenak. Nolanahi ere, euskarak eta katalanak hizkuntza biek badute ezaugarri bat galego hizkuntzak ez duena, hiztunak estatu zenbaitetan banaturik bizitzea. Ibai honek banatzen gaitu euskaldun hiztunok. Ez da ibaiaren errua, ibaiek ez dute ezeren errurik. Ens trobem davant de la illa dels Faisans, en el riu Bidasoa, un punt important per la història de Catalunya, perquè va ser en aquesta illa, que es troba al costat d'Irun i que divideix l'Euskadi Nord de l'Euskadi Sud, va ser en aquesta illa que es va firmar l'any 1659 el Tractat dels Pirineus. El Tractat dels Pirineus va establir que el Pirineu fessin de divisòria entre Catalunya Nord i Catalunya Sud. Des d'aquell any ens trobem que els catalans estem dividits precisament per un tractat que es va establir, es va signar en aquesta illa. Ibai guztien gainetik eta itun guztien azpitik, hizkuntza zubia da. Gogoaren zubia. Hizkuntzek bizi duten egoeran indartu beharreko zubia. Hiru hizkuntzek bizi behar dute indartsuagoak diren gaztelera, frantsesa edota bien itsasoan. Egoera elebidunetan edota desagertzeko arriskuan, egoera diglosikoetan. Hirurak ere beste horiek bezain itsaso izan nahian. Nahi horren aldeko bultzada nagusiak hiruretan du izen bera. Pizkundea, reinaxenza, resurdimento.